Garagardoa. Txaso, behitu, horren beste gustatzen zaizun mutila, bertan dago? Jo, zer zalaua den. Euskaraz berbaiten jakin bez, eta beti saiatzen. Garagardoa. Egunon, zer izango da betikoa? Garagardoa esan nahi duzu? Bai, eta el correo. Barkatu nire maila, eskondu berria naiz. Bale, ointxekarko txut. A ber, hemen txedeko zu. Aiba, egunkaria. Zu, begi ega luzea du zu. Eskerrik asko, Jaime. Aiba, zure egunkaria. Zeo zer gio? Bai, medikuak esan ni barrabilak ez jateko. Kolesterola altua, bakizu. Barrabilak. Zu baideko zela barrabilak. Honek arrutxek direz gizona. Beste garagardo bat? Ez, ez daukat dirua. Lasai, hau musu truk. Baina, zu ez zara eskondu berria? Ez, eskondu berria ez, euskaldun berria. Ez zaitez lotxatu, saiatzearekin nahikoa da. Euskara erabili eta arrakasta izango duzu. Balitzaizkiguke, zintzaizkizuekete, batzaizkigu, nori nor. Ze pasten da? Jaime! Txungo, haunetz eta nago, euskaldun zaharra nintzen.